Ekonomiaren hazkundea moteldu den arren azken hiru hilabetetan 50 igo ditu. Gauzak horrela urtarteko tasa 0,8%an geratzen da. Naiz eta egoera globalak orokorrean ekonomiaren ahultasuna ekartzen duen, euskal ekonomia Espainiakoa baino hobeto dagoela esan daiteke. Industria izan da ostera ere sektorerik dinamikoena, 1,2 hazi delarik. Kontrakoan eraikuntza sektorea negatiboan jarraitzen du. Gaurko egoerak zuzentarauen aldaketa ekarriko ez duelakoan daude.